momentu hontan, zelan za, montaña rusa hortan. Oso ondo, egia esan, bizitzaren momentu oso polit baten. Lehen urten data honetan egon nintzen apunto profesioa usteko. Ze pasau zan? Ez ezer konkretua, osea... Eta zelan josan guazen? Dago, como izugarrizko maitasuna umen aldetik eta como idolatratzen zaituzte, baina gero dago beste aldea dela profesioan barruan eta ikusten dela como serie mierda edo de segunda edo kalidade gutxikoa. Bai. Aize barzuk ze esaldi daukazu buruan asko. En peores plazas hemos toreau. Badaukazu ezuek. Zuak igozun aurrekoan Instagramean gogoratu proiektu bat aukeratzean. Dirua errekuperatzen da dignidadea ez. Oh! Eskizakit aurkezpenak inditut randomak, inoiz ez dut jaso, igual erantzun esplizitu bat de ez egin hori, bai irakaslek, bai etxean, bai dena, zu burmuina hori nola botako zuzakarretan. Ua, tia. Txikitako pentsamendu ohiko bat izaten zen gure lagunak izango zirela betiko. Ze balore ematen diogun sozialki, como betiko laguna izatea, no? Euskadin dagoen kuadrillismoakin ja, vamos. Bueno, Kristona. sekta, osea... Que eso había ido a más. Ani nire azkendu gona esatik. Nori nago sexu ez dena bat gona kendu gabetan ina ez zuna. Aina azkendu gona. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Kaixo zeitz! Hola, Malena! Zelan zabin! Ondo, beti bezala. Eta guapísima. Zure bai. Asko guztate zure nik ise. Eskerrik asko. Me encanta. Berez, azpitik jarri dut beste bat, daukadan beste bat, porque nezitzaidan gustatzen sujetadora ikusten zen, y no me gustaba la koloreak eta, así que azpitik jarri dut. Eta beste gauzat esango zut. Moñitu, behien, oso ondo gatzeatu. Bai, Asko esatzut, ja. Egiten hasi naizenetik, lagunek ere esan didate, oso guapa zaude. Bai. Baina, osea, destacable. Bai, destacable. Osa, nitzako favorezi ditxotzu. Vale. A ver, etxo un kristo daukat, ez? Ez dakizu modan dauela goti tipo txarto inde? Messi. Messi, Tipo desordenaute. Desordenaute bana, baita ere, burutik. Maulatik bebai, baina ondo gatzeatu. Tia, eske ezin ditu sartu, eta clean look bat egitea no me apetece. Ez, listo, itxi holan. Clean lookik ez, Bixer bestelan uli garbitxu bida, eta Bixer bebentu daukeu. Ebentu. Zure oso guapa, asko gustatzen zait hau, pegatzen dizu pila bat, eta esan dizut komunetan super guaia legokela eta bilatu ezakizu Wallapopen edo. Honek gona bateuko, bale? Gona bat, tia, bai. Gazta esaritxedako outfit ondio pentseana. Ez que oso guai dago, bai. Bueno, eskerrik asko, Kari. Eskerrik asko. Mikrora hitz egiteko. Zer? Gure managerrak esaten digu. Oianek gogorarazi dit, ja, emititzen hasi dela, primeraneko saiorik oberena. Argi zaiola! Primeranen dago, misterio saioa. Aia, maitzinik kapitulo danak ikustan, oie. Osea, aia... Hombre, klaro ikusi behar dituzuela. Fuerte, bai. Dezetan ikusteko, ez dut irudikatzen ondino, tipo, misterizu da bai, baina... Ez dakit. Ja. Ez dakit neupe. Ze ez tozu bezolan asko kontau? Ja, eske, sin más, nire buruak traumak borratu egiten ditu, eta bai, traumak, esan nahi dut, oso intensoa izan zen, oso ondo egon zen, lantaldea ere, zoragarri dena ondo, Baina, hain intenso eta azkarra, eta gidoiak ikasi, grabatu, tal, ja, aspaldi izan zela, eta ja, Bai, itxatzu, oza, disoziaute ez, bai, tia. Itxatzu. Oza, ikusi behar dut pantaian neuro burua, eta esan behar dut, pero bueno, ¿cuándo ha pasado esto? Pero bueno, ai ama, que guai, nitzako guai izango da ikusti. Bai. Misterixoi buruzku guzteaten iri. Kuriosidade sortozte. Kuriosidade moduan, eta kotilleo moduan ere bai, jebia da, bueno, osea, jarriko nahiz igual apur bat intensa, baina, karo, Euskal Herriko misterioen inguruko saio bat da, eta saioetako batean eriotzaz aritu ginen, hain zen grabatu genuen lehenengo saioa zen, eta justo, egun horretan, aurreko egunetan, zenide bat hil zitzaidan. Eta, bai, hori da. Eta, karo, ondo, eta ona grabatzera etorren nintzen da, eta ondo, baina, karo, ikusi bar ninduzun, hor, eriotzaz hitz egiten, humor, ez lasai, que ondo, humorea egiten, eskelen inguruari izketan, eta, sin más, horregatik dakit disoziatuan nengoela. Berregitxe da, askotan, humorik laguntzen dauta niri be,
kasu askotan lagundu izeste, baina nire gauzakin. Osa, nire Bai. gauzakin nik dakit humori neikela. Oin, segun ze gai delikauekin humori... Bueno, baina espazio segurua zen, eta deskonexio puntu bat, baina aldi berean ez, porque gaia hortxe zegoen, baina bueno. Osa, humori zure kabuz ez eskeinen bizendun. Ja. Derrigorren bizendun. Bueno, eta zu zer modu zabe? Ba, oso ondo egiz esan, gaur pozik, ze bixerbe mentazu daukeu, nire donostiko txingatzeza. Bai. Zetako. Bardin da zetako, bai. Bartan os grabetan Oso pasako dugu. Baina oso ondo pasaukeu, eta guzteate, ze nire donostiko etxe zautuko zu. Bai, egia da. Nik pasako dut garbitasunaren, hola, filtroa. Beste barik, gaur datorren gonbidatuk, niri ilusio itxoste, oso guazeneko fana izena, ez da bere garaiko guazeneko, baina ez dakit zegaitxe gaurko gonbidatuk, nahi txepioa gauza itxun, nire burun lotzat guazenaz. Bai, guazenaz, total. Horre, bi moñitoaz hemen, da guazeneko bere personaje. Hori, gonbidatuari paso eman aurretik, aprobatxatu behar dut tarte hau eta gure podcast hau, ze gurea da, esateko, tamalgarria dela Altsasuko udalak herriari, Euskal Herriari, eskaintzen dion euskarazko zerbitzua. Aprobetxatuko dut hori esateko. Vale, oso Zezena posible da, hizkuntza nagusia izan da euskera, gaztelera ere baden bezala, ez egotea euskal eskaintzarik. Eta ekartzen dituzten, kulturgunera ekartzen dituzten eskaintzak edo emanaldiak erderaz dira, 180, ze 120 dira euskeraz, baina umeentzako, eta hori, sin más. Eta ekartzen dituzte antzeslanak euskeraz eta erderaz ere badaudenak, baina ekartzen dute erderazkoa. Eta irutzen zait, tamalgarria, eta gure eskubide bat dena ez da betetzen ari. Así que hemendik, sin más, guiñito bat. Zuzenin udaletxera jun, eta ez, txarreta ez, baina esati, gauzatxu bat, gustauko litzakide, eskaintza bat eitxi, eta adibidik emon. Aldozu ekarri adibidez, guau. Ja, eske etorri Adibidez, ziren. igual ez ditxu ez ezautzen, o ez dakit. Hombre, klar ezagutzen dituztela. Ba, orduan ez da eskusai. Hombre, ja, esan nahi dut, baldin badago esnearen koloreko antzezlana, el color de la leche, ze gaude, Albaceten, pregunto. Osea, ez dakit, orduan, sin más, keja formal bat egitea ondo legoke, baina nora joango da hori, eske ez dakit. Aldozu esan, ala ni jun eta bakarrizketa batein. Ja. Edo behintzat erderazkoa eskaintzen baduzue, euskerazkoa eskaintzeko aukera. Orduan, bueno, hau esan da, lorea ibiltzen da erderaz, euskeraz da hizkuntzan. Denetan. Eta ingelesez igual ere bai. Igual bai. Bueno, ba, aitzi, onena izango da, esati torreteko, na? Bai. Eta berai galdetuko zeu, dona. Bai. Baina lehenengo entzularen galdera. Bai. Bihotzi barzabal, nireko harriaku, iraizti, karko, entzularen galdera. Mon amors! Bueno, nire galderi da, zein izen da, zuek bizi zezuen momenturik barregarrixena edo lotzagarrixena. Barre bat botateko. Agur! Ai, Karkito! Karkirkillo! Karkirikinyo eskerik asko mozitxu bat. Ezkerrik asko, bai. Eta, Bukaeran erantzungo du gonbidatuak, vale? hori da, aitzi, egiturarekin. Dale. Benetan zabizen piztiz gutxi ditugulako gonbidatu dugu hirugarren bat. Hainbesteko arrakasta izateko gauz askoren artean Gipuzkoara izan bar zen, nola ez? Bere ikasketa akademikoekin harritu egin gara, Deustuko Unibertsitatean enpresen administrazioa eta zuzendaritza gehi informatika ingeniaritza graduak ikasi ditu. Harrituta, ez dirudielako hori ikasteko gai ez denik. Baizik eta hainbeste ikasketa lan eta esperientziarekin kurrikulumean oraindik ere lekua egitea posible izatea harritzen digulako. Aktorea, dantzaria, aurkezlea, antzerki obra zuzendaria, Londres eta Bridgeton ikasle ibilia, Brightonen ibilia, Galeseko Eizko dantza festivalean irabazlea. Ez dakigu Wikipediako hau guztia egia ote den egia esan, guri zu ona ekartzeko inporta zaigun bakarra da, piztiz zarela. Gaurko hau beretan zabizera gure traumetaz barre eta negar egitera etorri da... Lorea Itxausti Oregi! Bueno, eskak, piztizak intensak pagara, ez? Bai, gana. Ni ere, bai. Negartia zara? Bai. Vale. Bai, negar, errusiar mendian nola ibiltzen geanen, pues negar guztiak gatzi. Momento hontan, zelan za, montaña rusa hortan. Oso ondo, egia esan, bizitzaren momentu oso polit baten. Gaurrilekoakin como pixkat introvertidago eta pixkatola, baino... Eta hori, osa, zuse berez ise pasa batzu gara hontan, aste hontan.
A ber, atzo justo auki genuen bihar arte soiliken emanaldia Legazpin. Vale. Eta izan dut nahiko aste eroa, izan dut pelikula baten hasiko naizoa interzidet, bai. Ezin daiteke zer esan, vale, listo. Eta aukiet lehenengo entxegoa. Eta gero atzo antzerki obra, bai Simonita grabatzen ere bai, Muertos estrenatu aste hontan, osea, como gauza pila bat. Ai, ama. Lorea, eta hori da nazlan kudeatzozu. Pues, suposatzen, azteko gora eta bera Madri Euskal Herria, karpetatxo bat deneko gidoiekin, eta ez nahastu bat bestean arte. Baina batez ere hori, atzo derrepente niretzat agurrak antzerkian beti izan dira bereziak. Osea, ikusle bezala eta baita holtzan. Ezakitzeatik, txikitatik unkitu iten nau. Uste dala, como, fikziotik errealitatera pasatze horretan, derrepente gelditu iten naiz, eta, como, hausnartu iten dut. Ja, Gertat zait. Eta derrepente izan zen, como, argiak guretik ikusle gora gelditu, behiratu, como, hemen hauekin antzesten, obra hau dala, como, pixkateren nik kontatu nahi nun zerbait, nahi deten kideekin, eta izan deten asteakin. Seguru, punto onta heltzeko, ibilbide luzio ukizule zeupe, eta bierrazko izule, esfortzu handixe suposatu izen da bela. Ikusi nuen, bueno, chat GPT-ri galetu niz. Cuéntame todo lo que sepa sobre Lorea Intxausti. Hori ere bai, informatikako azkenin urtea egiten egin ala TFG-akin eta guzti horrekin ateazan chat GPT. Claro, klaseko informatiko crazyak, pues denak kon chat GPT como locos, eta ni hasi nintzen como zer da hau tal, eta TFG-a lagundu zigun. Zure tutorik eden zuen badau? Ez, haiek esan ziguten lagundu herramienta moduan. Bai, eske azkenen informatika karreran esate izute, irakasleekin eta irakasleek esate dute. Hemen gutxiko ikasiko ez du, interneten ikastea. Zeske justo informatika interneten dago, informazio pila bat, eta da hor, como errore bat emate izunen, dago plataforma bat galdetzeko nola doan, osea, como azkenen internet eta chat GPT informatikoekin dute. Dun, pentsatze duten lehenengo gauza da, nola lagundu neri. Eta da herramienta bat, osea, porque zuki idazte dituzu milaka lerro egiteko programa bat, eta errepende jartzeizu error. Zein barazu, dana behiratu, pues chat GPT pasa, esan, me da este error. ¿Dónde está el fallo? Eta zenen esateizu, esto por esto cambia, no sé qué. Ai, ama, behitxu, nik atzenikoz, hau entzunan kuadrillan, derrepente hogin esan den, wow, ez dakit ze jantzi, ez dakit ze eventos, ama, urriko feri, ez dakit ze jantzi, no sé qué, eta chat GPT-en sartu ginen, outfit proposamena eizkun. Un top con estampado de serpiente, o sea, gaina zehatza. Osea, zehatza. Una falda negra. Eta zuen estiloak deskribatu zen izkion? Ez. Ni bilatu nuen, ez dut informazio askorik emango, baina bilatu nuen zenide baten izen eta bizenak, eta flipatu nuen, porque ez da pertsonaje publiko bat, osea, sarean ez dago bere inguruko albisterik tal, baina batu zituen zeuzkan informazio gutxiak, eta tipo, pertsona hau, gazteleraz, obvio, pertsona hau ezkonduta dago, ezakin norekin, izen eta bizenak, lan egiten du hemen, eta karo, gu flipatzen, porque, osea, nire inguruan jartzea, bueno, baina, eta gure inguruan, reconocidas periodistas de que hablan sobre tal, osea... Total, chat GPT alde bat eitxikeu, ze Lorea gaur, chat GPT-ek deskribatu zure faceta diferentik, zu ze konsideretasa? Aktorea, osea, ointxe bertan zango nuke aktorea, bai. Ba, aktorea, pixkat orokorki, pues hori, porque ya da, antzerkian bai, baina telebistan ere bai, zinema orain pixkat. Eta gero bikoizketan ere biltzen nahi. Baina zu antzerkixen hasi zinen, ez? Bai. Charlie la fábrica de chocolate? Bai, de hecho, daukat irudi bat aldizuet erakutsi. Ni intzaten pelukat Madrilen hile reala quinta dena, eta ematen un mutila. Izan, zure lehenengo antzes lana? Bai, ez da lan profesionala, baina da Donostiko talde bat gaztetxo ditzen dana, eta egiten dituzte emanaldik urtero, eta emanaldiak dira astero, osea, igandero emanaldiak daude. Orduan, tablak hartzeko eta esperientzia hartzeko da izugarria. Eta da produkzio bat oso zaindua, osea, nijo nintzen ikustea eta flipatu inun. Eta kastina inun, eta pentsatzen non konfunditu ziala. Osea, egon nintzen pandemia arte, osea, 6 urtez. Eta horita gero guazen etorri zan? Bai, hori da. Horren bilen Xantik Orkostegi aktorearekin, biak elkarrekin sartu ginen Txarlira, eta Xantik esan zian, dago kastin bat, no seke, guazenerako, tal, apuntatze gea? Venga, vale. Apunta ginen elkarrekin, eta jonginak faseak pasatzen, eta biak sartu ginen urte. Wow. Bai, super guai, osea, niretzat como astea lehenengo lan profesionala lagun batekin, osea, eta gainera urrengora saltoa ematea batera. Horregatik, como izugarrizko apoioa eta muy guai. Eta zelan juzan guazen?
Ondo. A ber, osea, 6 urte dia, pasadet, como, denetarik. Baina oaintxe bertan nago, como, aurten inda pixkat pertsonaiari agurra, osea, agertu naiz, baina ez horren beste. Eta oaintxe bertan nago, como, eskertzeko momentuan esateko, osea, denetik pasada, baina batez ere, izan da proiektu bat eman ditena pila bat, izan da lehenengo lan profesionala, da pertsonaia bat diodala izugarrizko kariñoa, jaso duela izugarrizko maitasuna, eta batez ere eskertuta. Osea, askotan despotrikatzen dugu, bai kanpotik eta bai barrutik, baina eskegia da dela euskeraz ikusten den, osea, fikzio ikusiena, eta umek daukaten zea eske ezin daukatu, orduan. Aparte dela oso berezia gure arten sortzen dian harremanak eta hola beste proiektuetan eta ez da hori ematen. No sé, da oso proiektu berezia, orduan, como maitasun dago, asko dago, alde guztitatik uste dut. Euskal Herriko ume askon infantzixi markau dau. Bai. Eta referente da, ere bai. Niri nera bezaru markau ban, zenina guazen zarreko generazio gazube bai. Bai, lehenengo guazen. Bai. Claro, gugal lehenengo guazen. Es que da como nahiko contradictorio, porque alde batetik dago como izugarrizko maitasuna umen aldetik eta como idolatratzen zaituzte, baina gero dago beste aldea dela profesioan barruan eta ikusten dela como serie mierda edo de segunda edo kalidade gutxikoa. Bai. Nik asko entzun izan dut hori. Osea, guri ez digute tratatzen askotan beste proiektu bat egin arte como benetako aktoreak bezala. Bale, ulertzen dut. Osea, benetan adibidez guazenen barik baia semanitan hasita gero hasizarela errekonozimentu gehiago gertan? Bai. Hori oso fuerte bintxentzat. Bai, edo antzerkian egonda, eta hori esatezu, que nik antzerkia beti errebindikatzen dut askoz balio gehiago eman beharko geniokela, baina sozialki askotan ez dauka, eta ala ere sektoren barrun antzerkia hasi nintzanen, edo ya nite digo muertos, bai semanita tal, de repente da como, bale, aktoria zea, baina goazeniko umeak dira como... Izan daiteke batetik gazteak zaretelako, bestetik umeentzako egindako proiektu bat delako, eta horren barruan sartzen delako infantilizazio bat, eta listo, horregatik. Horregatik, baina eske gulanean gaude, osea... Claro, baiet. Eta... Baina inkluso gurasoen gandik eta oso ezberdina da ere tratua, osea, askotan jasotze dugu como objetuak izango bagina bezala, jarri hemen inargazia, eta como, a ber, ni nago lan bat iten, nago... Claro. Infantilizau itxesaitxue. Bai, nik antzaztu izan dut, 16-17 urteko neska bat, baina nik jau 24 ditut, eta ala ere, nagola oso kontran, 16-17 urteko jendea askotan nola tratatzen dugun, eta txikiagoak de menos, osea, askotan daukate buruago baino beto, segun ze gauzetan. Baina, bai, ezakit, dago horro hain dik. Bai. Eta baia semanita ezagule, olako zerixe baten parte hartze? Oso fuerte, osea, nerean nahiak esateztian, bai, Lora, kontratzea gu etxen ikuste genula elkarrekin goazeneko pelikula, eta gero baia semanita eta bain bitan zaudela. Oso jebia da. Oso jebia da. Bai, osea, oaindik gertatzen zait, eta hori ja 2020an hasi ginala esketxak egite, pandemian ingurun, eta hola, bai, gero gelditu ginean, eta gamonetan bakarrik ite genuen, eta urten ja, como astero. Baino, ala ere, eske xertzen naiz esketxak egitera, pues Maribelekin, Miramekin, Andonikin, eta guzti hauekin, eta oaindik ere, da como, tio. Eta ez dut galdu nahi, osea, iruditzen zait como ilusio bat. Eta begietan ere ilusioa ikusten zaizu, osea, hitz egiten duzu como ilusiotik eta maitasunetik, osea, ez da inungo momentutan en plan de beitu nunagoen, que ere legitimoa da hori esatea eta pentsatzea, baina polita da, porque horrek esan nahi du baita ere gustora egiten duzu lana. Eta, bueno, bere gauza arraskorekin ere bai, ongo dira, baina... Bai, lehen gurten data honetan egon nintzen apunto profesioa usteko, Ze pasau zan? Ez ezer konkretua, osea, alde batetik ni oso exigentea naiz taola nere buruarekin, eta gertatu izan zait, pues, exigentzia asko jartzea segun ze proiektutan, eta gehitu hori, lehen urten justo data hauetan neon Muertoseko bigarren demoraldia grabatzen, antzerki obra egiten Bilbon, eta Donostin bikoizten lesaian Avatarra. Orduan izan zen eromena, osea, eta parte ez jakintasuna, osea, nahi esateiate urrengo asteko rodaje plana, ostiralen, eta gero aldaketak daude astean zehar. Denboa guztin hartzen, gazkinak, trenak, no seke, kantzela, berri zartu, buelta, deitu, ezin deten txera ditu, ezin den, no seke. Eta gehitu hori, como nire exigentziari, batez ere muertosen gertatu zitzaidan, senditzen nula, como, porque ja Euskal Herrin, como que pixkat, ala ere proiektu berri baten gertatzen zaite, baina ja pixkat senditzen nintzen, como erosoago, ja, bueno, jendek como badaki zein detenz, etal, pixkat, baina, zan como nire lehenengo proiektua,
Espaini mailan, eta sentitzen nun, tipo, naetin como zerbait oso guai izateko karta de presentación guai, bakizu? Bai, Eta izateko como jendek lehenengo impresio ona eukitzeko. Eta, claro, osea, ajetreo horrekin ez Gaizki. zen posible. gaizki, bai. Eta ez bakarrik ajetreoakin, osea, ja bakarrik exigentzia hori jartzean, komedian batez ere, eski kuadrikulan sartze batzea, komedia ez da ateatzen espontaina idea. Ordu, Ja. justo kontrakoa lortzezu, osea, Ja. eta, gaizki pasan bai. Eta zerke eraman zintuen kontrakoa pentsatzera de, ez, nik aldut eta aurrera egingo dugu. Bai, osea, pixkat bukatu nun han grabatzen, buelta honintzan ona, ziginan emanaldiak egiten taula, lehenengo emanaldik goratzen naiz, como nire parte arrazionala esaten Lorea berzaude, Arriagan estrenatzen obra bat, en plan, porque gaina polita izan da, zuzendarik esan zean, zerri buruz hitz egin nahi duzu. Eta pixkat, como que oso presente hona sortmen prozesuan, eta Vale. aktorek taola ere, osea, dia como nire lagunak, eta... Osea, da como oso kutxuna proiektua, eta ala ere zen, como, nago Arriagan, proiektu hau estrenatzen, ez dut hemen egon nahi. Osea, zen como, itzali argiak, ez nahi inork begiratzea. Osea, zen Joder, como, tia. esposizioa ja... Osea, Bai. nahi nun, Madrilen ere, egon naiz lasai jendeken haulelako begiratzen kalen, osea. Como que, bai, iritsi nintzen puntu horta, eta gero, pues, pixkanaka. Osea, Madrilgoa bukatuta emanaldik ja gutxitu zian taula, egon nintzen hilabete batzuk, gehiago, produktora baten lanitet batzutan, como finantzak eta lortzen eta hola pelikuletzat, orduan egon nintzen hilabete batzuk gehiago ofizina lana, De tranquis, bai. Bai. como tal, seke, eta ja esan ora berrorea. Ja está. Udarako deitu ziaten iteko beldurrezko pelikula bat. Hau ja, bai esan daiteke hau grabatu dut ja. Vale. Osea, Hori da, zelan da... Las reglas de Oxa deitzen da. Oso gutxi ateatzen naiz, baina da zerbait como beti egin nahi izan detena. Vale. Eta ze papel plan- eukezu edo? Pues, bueno, eski hau ez dakit esan dezakegu. Vale. bada ez esan. Bai, baina da papel nahiko txikia, baina nik beti esan izan dut como Vale, hori nahi nahiko nula zuk egin zerbait tipo de terror. En plan, nik esatet, nik daukatela perfil de niña diabolika. Vale. Eta orduan izan zen como, venga Lorea, ya está. Osea, bueltatzeko Qué guai. momentua hauiteko, guazenen como pixka grabatzeko, eta gero ja muertoseko 3. denboraldia izan zen segidan, eta ja beste puntu batetik hartu nun. Osea, asko lagundu zian terapiak ere bai, obviamente, eta bizitza... Osea, uste eta asko aldatu etela azken urte honetan, en plan, enfokatzeko bizitza pixkat disfrutetik gehiago exigentziatik baino. Juntitzan Maldibasetara, snorkeleitera. Eta udara izan da superpolita, guazen gabe lehenengo udara, de repente como gazte udara bat gozatzen. Normala, Bai. Sozialki, Bai, ya está. festa, eta bai, eta jazta. Ze ondo. Guai. Vale. Lorea. Vale. Tarti txiko. Ikusiko zaitu orduan las reglas de Oxa, Hori da. Bai, eta orain ari zaren proiektua ezin dela esan, Ondino top baina secret. noizko berez, hori, eski, egin dugu lehenengo entxegua. Ez osea, da, 2 urte barru igual. Pues igual. Igual. Momentuz, bai, semanita, ostegunetan. Hau esan da, elkarrizketi hemen itxikeu, bueno, ez dugu hemen itxiko, baina hemen Partea. pause egin geu, eta jarraitzago ez, arrozaliaz. Hori da. Ui, ama, ze bedurra. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den Bueno, robot. eta hua, arrosaliren tartean. Lehenengo eta behin galdetu nahi nizuen, porque aste honetan pentsatu dut. Bai. Aitzi berzuk ze esaldi daukazu buruan asko. Mitiko, esaera zahar bat edo. Eta pentsatu dut edo konklusioa da, en peores plazas hemos toreau. Badaukazu ezuek? Plaza okerragotan toreatu. Hori nu askotan Eta pentsetan. bromakearen apologiarik egin gabe, bale? Bada espada. Ja. Zezenketak eta ez. Ja, egia da. Nik, eski ez da esaera zar bat, baina azken aldi, noain hitzein daunak exigentziak intala, azken aldi nire buruari esatiot, grabatzen ari gehan eta esatet. A ber, ointxe bertan, zeon egoerakin eta naon momentuakin indetaldeten oberena, jazta. Iguala Iguala Eta neuke. idet, bai, pues oriona, Bizi aldamon da ben gehi. zuak igozun aurrekoan Instagramea, zuen parantzak. Bai. Arrizun, gogoratu proiektu bat aukeratzean, dirua errekuperatzen da dignidadea ez. Oh, Ez adibide zehatza. jokosoren bat. Eski ez dakit, aurkezpenak inditut randomak, derbende, deitza izuten oseki eta gaina, galde izatea, ez dakiz egunetan hau iteko libre ez daude, eta nik, pues, agenda biratu eta libre nago, Bai. bai esan, eta jazta. Igual bati bakari proposatu eskero, ba, bueno, baina biri proposatu eskero ya, lo de... Venga. Gauzat, arrozalito. Arrosali, Bai, bai, venga, vale. Lan ez dator. Eski jo, iruko torra gaudeme. Ez hau zura arrozali. Bai. Vale. Bueno, a ver, ze esatotzun arrozali gaur. Vale.
IUPIEien eskitak guapazela ikzazen nola doa zuen asteak arakonost. Nizuetaz bastante nazkatuta baina bueno ze erremedio ez didate beste lekuetatik, deitzen bueno bai Miramoneko tortolikari EVA pasatzera joateko. Esan zidaten baina bale, kakitas bonita ziua kariskaris aste honetako hausnarketa hurrengo tuit honekin hasiko duzue. Txikitako ametsei loturik doa eta zuen iritziak jakin nahi ditut ole kaka alalal, txiki txiki bun bun, egurre. Tuitak jarri zuen Uxu Errazkin izeneko neska batek, eta zioen nork izan, bueno, orain ikusi dugu edo ikusten ari zarete, nork izan nahiko luke novela batean detektibe, eta tipa batek erantzuten dio, iratik, esaten hori izan nire txikitako ametsa, eta nire aitak behin esan zidan, hortaz poliziekin ikasi beharko nula, eta bueno, bageroztik a otra cosa, mariposa, por lo que sea. Ia zuk Lorea izan zenuen edo zenuen txikitan ametxen bat, hola... Egia da, osea, dazkat bideoak eta hola gurasoekin juten ginen kanpinea eta hartzen ditun toaiak eta jartzen ditun teloi bestela. Ametsa errealitate bihurtute da, ja? Bai, izan liteke egia da inoizen nintzela usartzen altun esatea, porque Mateu, como que, ez. Zira baten zuk apoiu, ezen duen euki edo izan duen? A ber, osea, kontua da eske, zuzenen nien nintzala usartzen esatea eta enun ikusten nik posible, ze implizituki, osea, inoiz ez dut jaso, igual, erantzun esplizitu bat de ez egin hori, baina ni ere nintzalaka usartzen esatea, porque implizituki ja jasotzen nun, bai esatez diaten, porque nik beti oso nota onak atera izan ditut, eta ematen du hori bete dela bentaja bat, baina ez guztiantzat. Eta bai esatez diaten bai irakaslek, bai etxean, bai dena, zu burmuina hori nola botako zuzakarreta. Ua, tia. Hori oso flipante behintzat. Baina askotan errepikatzen dan gauza bat, Bai. Eta asko kesan dau, nota honak ataten itxunez, estos tien izten aktore mundutik juten. Claro. Ai, no, una ingenieria, baina ni bai goratzen naiz juten nintzala antzerkia ikuste eta hola, eta berriro ere, pues, agurtzen zutenen aktorek esaten nula, buah, tio, a ber. Hori dirua irabazten hau egiten, osea, porque ni ja antzerkia iten nun, baina niretzat zan hobi bat, eta esaten nun, bale, baina jende hau dago iten, niretzat hobia dan hori, da, hien lana, osea da, lana izango ez balute bezala, hori bai pentsatzen, no, osea, obviamente nik uste bai nahi nuela, baina enun altun esaten, orduan, bai. Eta ze momentotan esasen duen altun? O ze momentotan esasen duen? Inoiz, osea, hasi nintzen lanean, goazenen kastinea apuntau nintzen pixkate, como azkenengo egunen, eta tipo tal, de repente hartu ziaten, eta horatzen naiz gurasei deitzea, en plan, hartu naute, eta, nola? Ani bai, hartu naute kastia, no seke, nere amal lehenengo erantzuna, baina berroain aktori izan berbazea eta hola, gero, biluztu berzea eta hola, bueno, osea, bai goratzen naiz, osea, beti izan dira, pues gaztetxon antzerkia iten unen eta hola, ikandero etortzetzean ikustea, osea, egia da, beti sentitutela, como, babes alde batetik, baina beste alde batetik, pues jo que se, hasi nintzanen jalanen, esanien, reprea bilatuko et Madrilen, hola, proiektuk azteko haber ateatzean baten bat Espaini maien eta hola, eta baina guain, lehenengo karrera bukau, no sé qué, bai izan, como, haber, karrera bukau, tal, zentratuta egon, bai, eta bukatzean inkluso, deitu ziaten, pues, laneako leku ezberdinetatik tani, ez naiz jungo ez da elkarrizketak itea, eta gurasok en plan, baina Lorea, tal, osea, apoioa bai, baina aldi beren keulertzen dute, porque da, nik dazkat lagun pila bat izugarrizko talentuakin inoiz ez dutenik lanik egin, osea, hau errealitate bada. Eta, aktoreak diozu? Bai, eta ni saiatzen naiz oso konsiente izaten dela privilegio bat lan egitea bakarrik. Zakurazuk ipintxotzu esan hankak lurrin, baina aldi berin gero flipauen goben bebai. Bai, osea, nik batzutan bai esatet, a ber, tio, bakoitzak nik jan ere barrun oso garbi neukan zaila zala, igual ez da behar ere kanpotik horren beste errepikatzea, bai etxen, bai sozialki, bai eskolan, dala imposible, porque eske batzutan bai da. Bada posible, Da zaila, bale, baino, bai. Egia da, nola esan dezaket, antzerki munduak eta aktore munduak eta gauza guztionek ez du ematen igual beste lan batek eman dezaken egonkortasuna, guraso moduan ere preokupatu zaitzak, en plan de nik nire alabarentzako nahi dut onena, nahi dut estabilidade bat, eta posible da, baina ez da, jo que se, ingeniari postu batean egotea bezain erraza, edo. Bueno,
Hau, osea, ikusten duna kanpotik igual bada. Bai, ez. Eta tradizionala, ez daukena igual horari xogonkor bat, horrekun zuk esasen dune, jo, eski ezina medikoan abejun. Hori da. Igual hori bizitza jetraue bai baukezu. Bai, eta horregatik nik askotan planteatzet ere, bai, ja lehen urten krisia izan honen, esan bueno, a ber, ju naiz pixkanaka, oaintxe bertan nahet, bai, ez, eta jun ikusten, eta urtero jungo naiz ikusten, igual momentu baten esatet ez dit konpensatzen, porque egia da dela eromena, osea, bada, eta txikitan nik ikusten ditunen agurtzen aktore horiek eta neukan profesioa idealizatu, eta hori ere egia da. Hori beti Gero sartzezea eta esatezu, daude honak eta txarrak, postenean bezala. Hori da. Eta zure gurasuk gaur egun, zein da euren titularra, oza, zezatotzue? Uste dena jundala, como oso natural, pixkanaka junaiz lanean, eta baina hasi da ikusten, benetan lan egiten detela honetaz, eta ematen ditela lan egiteko ondo eta lan ateatzeala, eta ja gelditu gabe egon naizela 5 urte, ja ez dela. Eta orduan ja uste, pues sin más, pues venga, pues guazen telebista ikustea eta ikustea lorea, eta Qué gracia. Zuk malen ametxen bat ola rara? Ametxen bat, nik beti nahi zot kasetari zen bai? Baina kazetari zen modukoa. Zela zer modukoa. Osa, diot, nire ametsa zen telebistan lan egitea. Ondin amets danak ez ditxoaz bete. Osea, bete duzu, porque telebista bat zaude. Bai, baina ondin amets danak ez ditxoaz bete. Telebistan, bueno, proiektu diferentik eitxi guztauko litzakide. Osa, batzuk eitxoaz, baina geixa. Vale. Ondino, sentitzot ibilbidi hasi besteik ez dotelain. Baina gauza guzti hauek txikitan ez zenituen pentsatzen, ez? Ez. Osea, txikitan zu pentsatzen, hainbat proiektu egin nahi ditut, eta... Nire ametza beti izan da kasetari xeizeti, telebizioin bierra eitxi, radixun inkluso, hortik. Vale. Eta momentu hontan esango neuke, bai, ametzan parte handi bat, bai, beteta dago. Vale, oso ondo. Beste handi bat, falta da ondino. Claro, baietz, bai. Vale, oso ondo. Eta zuri haitzi? Telebistan agertzea zen, eta hori, sin más. Desarrollo gehiagorik gabe. Izan zitekeen, jo que se, erreportaje batean o kalinkesta batean. Lehenengo mailan egun baten kriston karetoaz etorteatez, albiste gixetakuk, eta esagoztie, kalinkesta batzuk, tanik, bale, klimatologixei buruz. Egia da, askotan galdetzen digutela txikitako ametxengatik taola, eta presentzatzen dugu como profesioan, eta aurrekon, nik inun meditazio bat, tipo, pues sin más, rollo, a ber, txikitan zerrekin amesten zenun taola, eta neon pentsatzen, a ber, ze ateatzen zaiten como irekian pentsatzen eta konzentratzen, pentsatzez profesioan, eta esan nun, tio, pues txikitan amesten nun, txikitan oso maitatua sentitzen nintzen, pues familia, como oso zorion txu nintzen, eta hoi etorri zitzaiten burura lehenengo, en plan jarraitze eukitzen como... Bai, polita. Baina eske, egia da, osea, zintzotasunez, nire aitziber txikiak ez zuen pentsatu beste gauza batean. Bueno, ni akordatzen naizela. Osea... Pues nei hori etorri zitzaiten, en plan de, que asko pentsatzen un rollo bakardadean. Ba, hori igual oso inteligentea da ume baten partetik. Ze gaur egun bai pentsatzen dut, nahiko nuke mendian bizi animaliekin, adibidez. Baina txikitan igual... Ja, ez horren beste. A ber, ez dakit hain txikia, baina... Txikitan ere pentsatzen genuen lagunak betiko izango zirela. Horrengo tartean, hortaz arituko gara. Zer diogu? Zer dioz? Aldaketa! Zindet como top bat zapi batekin. Ze polita. Eta baina berotzen hasi gehala. Da oso politxeratzen, a ber, atzetik. Ez, atzetik ez erakuntzi gehala. Lotu dut eta ikustea pixka sujeta da. Bueno, baina ondo gatzen da. Porque eraman hau festa baten eta askatu entzat. Aurreko atalean, Julenen atala ikusi nuen introko zati bat. Bai. Eta momentu bat... karo, hasieran guk kamiseta jarri aurretik zure topazen, digo, que se le escapa una teta. Ez. Casi, tía, irimando, Bai. Jo, ai, pezoia zegoen hor. A ber, heldu da momentu hau gestu hau itxeku. Vale, zer diogu, zer diozu. Lehen aipatu dugu, txikitako gure ametsak, eta... Amistadik. Txikitako pentsamendu ohiko bat izaten zen gure lagunak izango zirela betiko. Eta txikitako lagunak izango direla betiko, eta egongo gara bat abestearen ezkontzetan, eta... Spoiler, gezurra da hori. Zuek zemat bider pentsa eta zenduen txikitzen, oinamen dauketan jenti izango da nire bizitzako, nire kuadri, ez dakitzer, zenik askotan pentsan eban. Eta gerora, nire klaseko lagun bat dauket kuadrian. Bi. Beste danak, beste eskola bateko di. Eta nire lagun minenak ez diogon niaz klasin. Bakarrik bat. Ja.
Osea, fuertia berez. Bai. Osea, a ber, nik dazkaten lagun zarrenak dia duela 10 urtekok, porque ni eskola aldatu nintzen, bulina sufritzen nun, eta jo nintzen. Orduan, obviamente, pues, como txikitako lagunak ez dauzkat. Ojo, 10 urte, Baina, ja, bada, bai, baina eski fuertea da, oaindik ere, osea, ja 10 urte, 11 urten, asko dala, baina ala ere, justifikatu behar duzu. ezberdina da como, a ber, ne lagunak diala, osea, vamos, gertatu zaiten politenetakoa, Baina, nahi gabe, obviamente ez dazkazu txikitak oroitzapenak, gure gurasoak ez dia ezagutzen, bai da pixkat, como, Raru hau, etzea, como, betikoa. Eta usted ez dela horren beste haien gauza, baizik batzutan nere gauza, osea, batzutan bai planteatzetela, como, ze balore ematen diogun sozialki, como, betiko laguna izatea, no? Bai, bai, a ber, Euskadin dagoen kuadrillismoakin ja, vamos. Bueno, sekta, osea, hori da, vamos, oposa baino kerrago. Gain balore itzela ipintxako temporiai, eta bai bauke, zenitzako bai bauke. Osea, bai, obviamente ez dut esan nahi, osea, niretzat oraintxe bertan garrantzitsua da, zaintzea eta laguntasunek irautea aportatzen badizute, ez? Pues ez izatea beste dozen gauzetan bezala kontsumismoa eta iratez. Baina, kontrajarri behar da hori, no? Batzutan ze balore ematen diogun denborari, porque sí. Osea, kuadrilla baten egotea 20 urte, cuando no te aportan, kuadrilla batean egoteagatik, bai. Euki eskero, nahitxe gitxi zen, baina euki eskero txikitxeko lagun bat obi, txikitxekuk, bai. Eta gaur egun be, lagun handixek dinek, eta nik baukaz, bereziki bat klasin eukine bana, eta aiztilez dana eta beti, bihotz, osea, da txikitxeku, eta egixe da, olako kasutan, gaur egun beturetan badau, amistade horrek, bai baukela balore bat denporik, bai. Ze, beraz, txikitxetik, eta azkenin nahi ez urte asko di, eta bizitzako momentu danak di. Alo tonto. Ja, egia da, bat baukatela hola dela, Madrilgo lagun bat, etortze zala udararo, eta alo tonto bai da kurioso, como... Bai. Ikustea... Azten. Bai. Ja, elkarrekin bide... Bai, eta oin Madrid jaju naizela didez telesaia grabatzea, eta hola, como egote ginen, eta zan, como, que fuerte bizitza... Bai, no sé. O, bueno, gurasoen lagunen seme alabak, eta ala, baina eski ez dira ere lagunako, como, noiz benka hortek dago jendea, baina... Ja. Bai. Gero, badazbe bai, beste laguntasun harreman batzuk, apurtu dinek. Bai, noski, eta gero ere bai, behar bada zabiltzala zure betiko lagunarekin, jo kesi, 25 urte, zure kasuan adibidez, baina behar bada ezagutu duzu lagun bat duela 5. Eta amistade hori da 25 urtekoa baino askoz ere indartsuago. Baina balore gehiago ematen diogu 25 urteko horri, txikitako zera horregatik, baina berez, igual bestarekin lotura estuagoa lortu duzu. Ez dakit. Berez, egixea bebai, gero aparte, nire kasun txikitxeko lagunek, ez ditxoa zela lotzen bakarrik eskolakuk eta beti-betikuk. Nera bezarotik aurrakupe, osea, DBH batxiko momentun ezaututeko danape, ez dakit zeba txikitxeko lagunek lotzitxoaz. Zenitzako hor, ja, bizitzia hasiaten, barriro beste bizitza bat. Orduan, beste eskola bateko katxali leiro horrepen, nitzako lotzitxoaz txikitxeko lagun modun. Ez dakit, oza, ez da azten hor bizitzi barriro. Ja. Egia da, oza, niretzat ere nik lagun hauek duela 10-11 urtekok bai diala, como niretzat modun baten txikitako lagunako, como eskolako lagunak, ezberdina dela oain lanean egin ditudan lagun batzuk, o beste mobiden batzuengatik egin ditudanak duela 2 urte 5-6. Bai dela, como... Bueno, supongo, bai, como eskola, eta gero jaztezeanen bakoitzak bere bidea egiten lanean eta ezagutze dituzunak, eta mantentzen dituzunak naizta, como ez kointzitu esparrutan, no? Porque ni lagun hauekin ez kointzitzen ez lanean, ez bat dago ikasten ezakin nun, bestea tal, baino jarraitzegu como elkarrekin. Baina erixe bai, jentik esaten da benin, jentik esaten da, inoz TikToken entzun izio, da, nahiko iritzi publiku da, eske dade batetik aurra ezin di benetako amistadik, dade batetik aurra ezin da lagunik, nik ez dago lan pentsetan. Nik ere ez, para nada. Para nada. Nik ere ez, baina eske depende. Osa, baldin bazara pertsona bat, super arraigo handia dukana bere betiko kuadrilla tradizionalari, eta hortik ez bazara irtetzen, eta ez baduzu zure laneko kide hortan laguntasun posible bat ikusten, normala horrela pentsatzea. Baina zure kuadriaz kanpo daukazunean beste begirada bat, eta intentzioa, jende berria ezagutzeko intentzioa,
claro, badela posible. No sé. Jendeak dauka como lotura estuegia talde batekiko, Bai, total. eta erosotasuna mantentzearren eta tal, onartzen dira gauza pila bat eta jarrera pila bat, ezin direnak horrego. Total. Osea, Eta Ez dakit. aparte, eske aldi leuki asako entorno. Nik Bai. momentu hontan, bai, markineko lagune bai, baina bebai, benetan zanizeko baina lagun taldi jendeak bai, ez du ulertzen, bierreko Ja. taldi bai, eske entorno asko dukaz momentu hontan, donostiko entorno, osea, eske entorno, da zeba ezin da ulertu. Ba, Bateragarrixa? jende askok ez du ulertzen. Nire ustez Ja. sartzen da ere jeloskortasuna eta Bai, beldurra. Osea, bikoteekin bezala ez, baina hemen iruditzen zaitu haindik batzutan toksikoagoa sasanaet. Zuk baldin baukazu nire ustez da, kuadrilla lagun baten ez dezula nahi jendea beste pertsona batzuekin harremantzea maila beren, porque beldurre mateizu orduan jendea jungo ala kuadrilla horretatik, ta zu bakarrik gatuko zehala. Zu baldin batzea Bai, oso pertsona de hau da nire kuadrilla, eta ninago hauekin Bai. bakarrik. Hauek hasten badia beste batzuekin, igual uzten haute bakarrik. Orduan ustez beldur horretatik datorrela como kuadrillismoa, como ezartzea, en plan, ¿qué haces con esos? No sé Ja, qué, tia. tal. Nire ustez hortik dator como beldurretik eta bakoitzan beldurra de igual ni ezin naiz beste batzuekin harremandu, de inseguridadetik. Eta taldera jende berria ekartzea ere, batzutan movida da, Bai. Osea, nik ez dut zergatia ulertzen, porque Nik ere ni ez. nagoen talde Nik horretara edozein da super ongi etorria, beste bat gehiago Gurean bezala, ere bai. eta nire galdera da, zeba pasatzen da hori, zeba talde batean egon daiteke pertsona berri bat sartzeko beldurra, Total. edo tal, zeba, ze igual pertsona horrek jarri ditzake zalantzan orain arte eroso bizira duten gauzak. Bai, Ez eta dakit. rolak, eta hola, nik Eta uste rolak eta mobidak. beldurra diegulako aldaketei. Eta, Bai, klabe baina, hori. jo que se, oain gure lagun talden adiez, ni nago superpozik ze, pues bizitzako gauza ezberdinen gatik, batzuk kanpoa jundia ezakiz tal, pues ginean kuadrilla nahiko handia, eta oain geunden como gutxiago. Zala, osea, nik maiteit pila bat, eta da, guai, porque dazkazu oso, baina, pues farran ateatzeko eta hola nahi menkanta talde handian ateatzea ere Claro. batzutan. Pues oain elkartu gea beste kuadrilla batekin, zeudela egoera Claro. beren, eta me encanta, Ke osea, guai, da, bai. real, jende berria ezagutu dugu, no sé qué, eta hasi ginen como udaran festetan gointzitzen, eta oain gea talde bat. Ke en guai. plan, Bai. Esate, zergatik ez, osea... Claro. Bai, tio, baina batzutan emateit pena ere, daukagun beldurra, como... barrera bat haustu behar du egia da norbait berria ezagutzeko, baina festan ni naiz dela eske bat, hitz egiten du edo norekin, no joko seke, bai. eta gero ja dator. Dago ligatzen dani, a ber, Ai, ez, que no. osea, Tipiko. nahi dut lagunak egin, en Total. plan, edo porretan jun, eta ni ere hitz egiten dut, pues, jende guztiakin, eta da, como Ja. arraroa. Nik Ja, uste dala, egia da. muga hori gizartei begire geixa. Ze nire burun berez ez da mugaik, nire burun. Egiz Bai. ez duela mugaik, baina bai konturetu izena, adibidez, herriko pertsona bataz amistade iotenin, kuadriatik kanpo. Zeste iguala zuaz amistade ukitxe zizu ezan markineku. Ja. Geixa onartzen da. Baina markineko beste pertsona bat, estana kuadriako, de repente, ai, horre bisek laguneko egin ez dakit zer, horre gauza komenta bitzen di, orduan geixa Bai. da, kanpora begireku. Ja. De, zepetzauko dabe. Da, Ja. niri esto tardura, iguel eitxot. Baina, komentetan dala hori argita garbi. Ja. Osea, herriatik kanpo, herri bardingen, Eski kuadrillismo iruditzen bada. zait, tio, osea. Heavy. Bai. Eta adibidez, sekula hautsi dituzue harremanak lagun, osea, ez ezagunekin, sino lagunak. Betiko lagunak. Lagunak. Gaur egun ez... Nik, osea, igual aldendu guztiz hautsi baino, Aldendu. osea, igual oain ez daukazula hain harreman estua, igual lehen dena kontatzen zen nula eta astero ikusten zinela, eta oain, ba oso noiz behinka, hori bai. Bai, aldendu bai. Eta pena emate du, osea, Baina aldentze hori bada arrazoi batengatik. nik uste, Edo? bai, nik behintzat nire kasun, pues, bikotekin bezala, ez? Que azkenen aldatzen goaz. Ja. Aldatzen doaz pertsonak eta batzutan, pues jo que se, bikoteetan esaten dela jumartzea la beste pertsonataz maite mintzen como egunero, eta jun egunero aukeratzen elkarrekin egon nahi dezun edo ez. Horri bihar arte soilik obra justo hori da. Ai, cariño. Hortik izen burua. Pero nik uste laguntasunetan ere bai, ez zoaz como aldatzen, eta nik uste bai dela polita egitea esfortzu bat de bestea berriro ezagutzekoa eta saiatzeko berriz konektatzen, baina pues batzutan ez. Ez du Batzutan funtzionatzen. esatezu, bai, ja ez dit aportatzen, porque aldendu horren beste, ja bai, ez dite dara aportatzen. O beste batzutan igual era naturalin pasau izen. Bai, bai. Niri pasau izate, bai, jo, ba, igual amistade batzukin era naturalin alden zen jugarela, eta Total. gero igual amen dienpora bata barriro, gero igual
Bai. Ez ez dakit, eta Ja. askotan ez da ezer pasau, baina Bai, ez dakit. total. Osea, Bai. eta gero egon dio, bai, beste batzuk, igual, txikitzen super lagunek, eta gaur egun ez. Claro. Baina, bueno, Bai. Ja, norabide diferenti. ja. Bai. De hecho, nik askotan planteau izan dut, a ber, hau ja da pixka raroa, baino, zeatik bikoteetan ez den hori gertatzen. Osea, zeatik egoten dan como egun bat esatezula. Hausten dugu eta gaudetik aurrera, ja ez gaude elkarrekin eta ja ez gai ikusten eta ja tal. Osea, zeatik lagundasunak askotan como era natural baten juten dira aldentzen, eta bikoteetan ezin dugun hori egin. Osa, lagun artean ez da, askotan ez dago konversazio bat esateko, bale, onarte. Harreman Hori da, honek hautsi ez du egiten funtzionatuko, dugu. ja, Bai. egia Ez que da. nik lagun bata sinozto deuki ruptura konbertsazio. Hori da. Sinozto deuki, jazta nahi zen zuen lagune. Nik ere ez, Eta bikote txo, eske ematen konbertsazio du hasta ruptura, raroa. bai. Mhm. Ja. Bai, eta askotan planteau izan dut como zergatik, no? Osea, ulertzet, pues batzutan, pues kompromesua ere ezberdina dela suposatzeala, sozialki ematen diogula beste balore bat, beste toki bat, baina... Ba, ez pentsau kompromisoa. Behar bada, esan duzuen hau, osea, pasa daiteke ze bi lagunen artean, imaginatu, ja interesak ez direla berdinak, eta ja igartzen duzuela harremanak ez duela funtzionatzen. Eta konversazio hori eukitzea, ebitatzeagatik, osea, konflikto bat egonez dadin, ja uzten duzue como ostea. Bai. Denborak erabaki dezala, en plan de... Eta, osea, esan nahi dut, ez dakit, nik uste Bai. arrazoia hori dela, no sé. Ja. Baina batzutan igual hori hobeto da, Hostias, austura definitibo bat ez egotea eta konversazio bat ez izateak askotan traumatikoa izan daiteke nik uste Ez, dut. konversazio bat eukitzi, osea, ez eukitzi ez, konversazio bat bai. Osea, konversazio edo punto y final bat hitz egitea. Porque adibidez, sortzen duzu beste harreman bat beste pertsona batekin. Eta gauza arraroak igartzen dituzu. Osea, tipo, ozten ari dela, pentsa dezakezu berdina pasako dela, ze aurreko harreman horretan berdina pasa zitzaizun, eta ezen konversazio bat existitu. Osea, horrek eraman zaitzak pentsatzera de, ai, ze beldurra, aurrekoan berdina pasa zitzaidan, ez du nahi, ezakit, no sé. Albokalteak izan ditzake, Bai. agurrez esateak. Eukizue baina sekulo benetako holan banaketa traumatiko bat edo lagunetan. Bai, nire kuadria guztia. Osea, nire betiko lagun guztiak. Lagun honena, txikitako lagunak denak. Konbertsazio inkluiduaz. Agur konversazio bat ez. Osea, konflikto batzuk, digamos, konpontzeko konversazio bat bai, argitu ez, osea, horiek argitu ez, eta distantzia. En plan de, vale, hau da dagoena, ez duzu ezara aldatuko, nik ere ez dut esfortzurik egongo zurera egokitzeko, así que, agur. Eta haustura bat egon zen hor, eta lehen aipatu duzu, igual ez da haustura, sino aldentze bat. Ni kontsideratzen dut, garai hartan guztiok hautsi genuela, ze emozionalki haustura bat egon zen, hemendik aurrera ja ez zaitut deituko, ez duzurek laguntzarekin kontatuko, zuk nirearekin ere ez, baina bihurtu da adiskidetze batean, eta orain bada aldentze bat. Osea, ja ez da haustura bat, ze bueltatu naiz, haiekin harremandu naiz berriro, eta ez dut haustura bat igartzen. Osea, da, como, bueno, hitz egin dezakegu, gustora gaude, tal, baina bere gaiaraian bai izan zen haustura bat. Osea, niretzako suposatu zuen lagunik gabe geratzea, betiko babesa gabe geratzea, beste harreman batzuk egitea, herri batean, osea, bueno, un puto cuadro, la verdad, pero bueno. Bueno. Baina, bueno, eta entzulei izango diet, de todo, se sale. Osea, zaila dirudi, porque zaila da ere bai, eta batez ere herri batean, baina ateratzea posible da, eta niri asko kostatu zait, baina posible da. Bai. Sin más. No. Bai. Amor. Bai, txoliz. Bai. Baina bai, euneko eta beste aldeari nek esango nioke gizarte bezala ireki gaitezen pixka bat, eta egin ditzagun lagunak erreixago, eta hitz egin dezagun jendeekin, jendek normalen ez durako eskaiten, osea. Eta ez egon ez nahi duzuen lekuetan, porque jendeak jo flipo, tío, osea. Zeba ez edo hori? Joder, ze adaptatzeko nivela, osea, daukazu kuadrillan puto misogino bat, eta benetan zaude hor mierdak entzuteko prest, erosotasunean gelditzeko, osea, por favor. Indirekta bat botaten zaitzi. Ez, baina eske asko pasatzen da. Osea, kuadrilla batean, 17ko kuadrilla batean, bai, hombre, hor dere pasau bidea, imaginatu zenbat
gustatzen ez zaizkizun zenbat jarrera jasan behar dituzun pasiboki edo aktiboki. Eta ez dut esan nahi kasu horietan mozteko, baina, ostras, igual puto buli horri esaiozu zerbait. Nik, Eta igual mandarle a tomar por culo, sabes? Ni neuk nire aldetik, esan neike oin arte bintzet, enazla konfliktutan sartzeko, baina olako gauzen aurrin, nazla zero pertsona horri babesa emoteko. Osa, beti, o mostitxotela, o bitxu, atzenengoz oindala egitxi, pertsona baten jarreri gaitxik, nila pertsona horrez, listo. Eta, bezke, olako jarreren aurrin, ena konfliktuk sortzeko, baina bai bana, ja, gaur egun, listo. Osa, distantzia totala ipintxeko. Bai, nik ere jartzen dute. Eta oso ondo. Bai. Osa, eske nahi xaot, benetan. Nik Nahi ere xaot, bai. erosotasun horrek, niri gaur egun behintzat ez tozte... Bai, eta nik egon behar, porque batzutan gertatzen da, egon behar zehala, pues, segun ze komentario egiten dituzten jendeakin, o lo que sea, lanagatik, o kointzitzen dezulako, o tal, nik humoretik erantzuten dut jazu zenen, eta asko deskubrituet pixkanaka, nola kontzientzia soziala eratzen nahi gean, batez ere feminismoan ingurun eta hitzeiten nahi naiz. Bai, nu hortik ibilina. Bai, askotan, ja, usteet, oain arte igual gehiago, pues, mutil bat ekite bazun, txiste matxista bat, o lo que sea, parre egiten zan horretara, eta guk ez geneukan horren beste espazioa txiste bat iteko gure ideologiatik. Eta oain usteet, bai senditzen hain naizela, igual horren beste jendek ez dula honi parre egiten, eta nik erantzun iten detenen, parre egiten diatela, eta ja bakarrik horrekin, ja senditzet, como atakau indiazu, baina nik erantzun dut, eta inguruak parre indu nik esandakoa, ja me estáis apoyando. Claro, total, validazioa zuk jasotzen duzu. Eta nik hori askotan indet, eta funtzionatzen du, jendek. Ba, proba bengot, baina eske niri olakutan, eske ez tozte urtetan beste ezek, ez dana iguinarpei bat ipintzi, ez dakit izimolezan, oza, nik olakutan badago, eta... Bueltan entzungo dugu entzularen galdera, eta listo, otra cosa mariposa. Entzulearen galdera. Bueno, Loreita eta Itzizita, bueltago bat abindaukau entzularen galdera, Karkirinaren eskutik. Karkirina, mesedez? Mon amors! Bueno, nire galderi da, zein izen da, zuek bizi zezuen momenturik barregarrixena edo lotzagarrixena. Barre bat botateko. Agur! Ai, eskerrik asko, Karkiriki, bueno, ba, Lorea galderi da. Zein da zure bizitzan izatuzun momenturik lotzagarriena, barregarriena dena aldi berean. Vale. A ver. Kontauko ezkizuet bi, porque ez dakit oso guaiak dien orduan, bueno. Vale, kontatu. Motz. Lehenengoa, gaztetxon antzerkia egiten hasi nintzanen, antzerki musikala zan, abesti berdinean, osea, 3 minutuko tarte baten, 3 aldiz erori nintzen lurrera. No, fastiz. ¿Sí? Eta ez en plan, estropezu rollo txikia, ez. Ipurdia lurrean. Zelan ba. Pues, usted, normalen, ezakitzeatik oholtza hori izaten zan nahiko irristakorra. Vale. Eta egiten zuten fregona sartu Coca-Colan, eta horrekin fregatu, pegatzeko oinak eta ez irriste egiteko, nitakoietan, por cierto. Ostras, pues averia bat egin zarezaken, Okerra, nahiko ondo salbatu nuna, eta historian bukaera da, nik esan nun, bueno, neska, hemen dikatein, barda eran baten, orduan inun, como que, porque nire pertsonaia zan nahiko la patosa, tonta, no sé qué, orduan inun, como que nahi erortzen nintzen. Osa, tipo disimulau, jauze disimulau. Saiatu nintzen, ni barruti pentsatzen, no se lo cree nadie. Jendeak sinestuko zuen, jendea tontoa da, Okerena baietz, atean nintzen kanpoa, eta jendea en plan, que real, en plan, ez ez umin hartzen danik, bai. Hombre. Baina, jentik que real. Eta nire gurasok, etortzen ziala astero, esate aldatu ingezuta hoi, erori intezea, edo nahi gabe estandari, ez, naita. Hori da, jendea batzutan tonto egia dela, eta zu oso aktore ona zarela, ere bai. Ezakit, bai. Gaizki pasan nune, porque ya, gero paranoia, claro, abesti hori iriste zanpako izteon, y pentsatzen, erori gona. Edo, botako naiz, venga, botako naiz edo ez. Baino, bai. Gero ya boten bizien hortik ahora beti. Eso, hombre. Bai. Usted, osea, hola lotxa gehien oholtzan pasaetena. Bigarrena da, duela ez asko, eske gutxitze egiten da, hilekoaz, orokorren hilekoa eta profesioak. Eta, klaro, zer gertatzea hilekoa jeiste bazaizu emanaldi baten erdin. Emanaldi horretan sexu estenak badaude, eta bikinian beste estena asko. A ver, oza... Pues hau da historia. Sexu estenak grabatzen, zaude? Ez grabatzen ez, oholtzan, jendea ikusten. Bai, bestela, bueno, moztu itezu, bueno, nire guazeneko lehenengo grabaketa egunen hileko jetxiz ditzaitan. Ostras! Eske... Eta mitiko zikin du?
Egun horretan ez gertatu zitzaiten, guazeneko grabaketa egunen gertatu zitzaiten, lehenengo guna zala eta lotxa bat eziala esatea, junin behar naiz hemendik. Grabatzen ari nintzen pila bat, eta igerilekoan, gaunden grabatzen. En plan, bikini una vez más, es que beti, tío. Eta, azkenen ja esan honen, en plan, jurin behar naiz. Eta usteten nula zikindu, baina gaizki pasaron. Baina, bueno, ez, emanaldi hau izan zen. Emanaldi hasi baino lehen, nire Alizalde aktore marabillosatani, odoltzatzen, bambalinas. Azten da abixua, ja. Dela, nire hotxa, de hecho, en plan, ongi etorri, no sé qué, no sé cuantos. Eta ni de repente, nirea, hilekoa. Zateit. Mitiko igartzen duzulako. Bai. Tal cual. Mitiko. Eta nerea, sí, hombre, Lore, a ver, no sé qué. Eta ni, hilekoa, nerea, hilekoa real. Eta prakekin zeunden. Neon, momentu horretan, hasten nahi sobra. Dazkat kulero batzuk gero ikuste janak, eta gona bat gainetik. Orduan, bueno, vale. Kontua da, iristela momentu bat, antzerki horran, non nerea dakiten du nere bikoteana, kendu iten dit gona, eta daukagu sexu estena bat. Orduan, ni pentsatzen, zikindu ingo dena, eta gero daukagu hori, eta ikusingo da. Lehenengo estena guztia, ni super nerviosa, en plan, ¿qué hago? Claro, ezenekien, ia zikinduta zen duen. Hori da, ez, bai. Porque holtzaratea baino lehen, ez zigun eman denbora, komunea juteko ez eze, baina bai eman zian denbora, komprobatzeko, en plan, nien bambalinas, así, en plan, begiratzen. Eta ni, nerea, kesi, jetxi zait, eta zikinduta dago. Ai. Eta de repente ya, jendea txalotzen, eta nerea tani holtzara. Principio de función, O sea, es que gaina, hori. Ateatze gabiak, eta ni nerea eskua hilduta, en plan, ¿qué coño hacemos? Azten da, lehenengo estena oso egiten dugu, gonakin, no sé qué, eta ja iristen da, momento clave, eta nik nabaritzen duen, que eso había ido a más. Tani, nerea ezken du gona, esatik, no lengo dugu sexu estena bat gona kendu gabe, tani, inda ez zuna, baina ezken du gona. Eta ingenun, gona kendu gabe, ezakit ez da zein genuen, porque naiz ondo gogoratzen dela. Neo nola? Sexting. Borratu zuen zure buruak. Tal cual. Eslanda, sexting. Petin. Pues no sé ni qué hicimos, bai. Eta gero, kontua da niateatzen naizela, estena guztitan gaina, osea, neukan ez da momentu bat joteko komunera. Aia, magisa, jo. Fatal. Eta ja, momentu baten, nereak esan zian, porque nereak bai dauka bat, ez da hola. Orduan prestatu zian tampoi bat, klines bat, justo hor, en plan sartzeko momentu baten. Eta beste kulero batzuk ez dakit ez da, nondik ateazitu. Boa, txabal. Eta esan zian, Lorea, mugitzen den niko hain amaka, porque dago como transizio bat. Bai. Zuk aldatu eta atea berriz, korrik aldatzen, no seke. Osa, la que nereak mugitzen zuen amaka bat, zuk jetxe berzen nuen gona. Kuleroak kendu aldatu, tampoia sartu. Tal cual. Baina gona zikindute zeuen. Ez gona ez zegoen zikinduta. Horregatik esaten nio nereak gona ezkentzeko. Claro. Kuleroa bai, porque gero dago beste escena bat bikinian. Orduan, bueno, es que fatal. Osea, izan zen emanaldi bat, que... Buah. Bai. Es que hilekoa benetan, Alan dabe esan enbiot, ni asko mejora unaz lasen zortan, se gaur egun lotza 0, ematozte, reglian eser esatik, tampoi temple buenutot, inungo, oza, reglia esa bai, ez teuet inungo erasik esateko. Mitiko, lehen klasean tampoia behar zenuela pasatzen zizuten. Droli balitzen, ez? En plan, narkotrafikante, en plan de... Bai. Total. Eta guain, elkarrizketa ere hola, hasi dugu esan. Bai, total. Eta zikintze zendule eta, kriston nezala, zikintzi putada bada, baina, bueno, zikindu Itzako, hilekoaren okerrena da, mina. Osea, zikindu nahi duzun guztia, hileko maitea, baina mina mesedez portatu zaituzendo, porque eske, hilabetero, osea, hilegin nahi dut, beretan. Nitzako kantidadi. Nire kasun kantidadi, ze asko botatot. Bueno, jarri kopa bat edo... Baina itzi, askotan limitanti da, benetan. Ja, nik bragak menstrualak gomendatuko ditut bendik. Bai. Oso bai. Osea, hasi nintzen como, ezakit hau, noski, baina eske, 8 edo 12 ordu aguantatzei ezkiate, eta nik asko botatzet ere bai. Nik, osea, niz nintzen, en plan, kompresa 2 orduro aldatu, Lore, como baina máximo. nik eukibiot, oza, adibidez, nire, erreklabigarren egunin eukibiot kompresia tampoie bisek, eta 2 ordura aldatu, Ja. Osea, modo holan. Tampoie naranja? Ointxe momentun berdi duket poltsa. Vale. Berdi zer da? Super plus. Naranja da gehiena. Gero berdi aurrekoa uste. Bueno, baduket, berdi eta gero kompresi. Osea, da horrek bisek da landa, be? Ja. Osea, bigarren egun baten egun pasajuteko adibidez limitanti da. Bai. Probatu, benetan, que... Bai, bragas beste. Nerentzat izan da, descubrimiento. Bai, eta aparte, dala asko zobeto pa todo. Bai. Ingurumenantzat, pa la flora vaginal, eta danantzat, osea. Bai. Eta aztezea, bai. La verdad, guai. Bai, bueno,
Ba, mairi momikotzo bat alai, zei hau jarita Bai, desperotea, ya cariños. listo. Ya está, Lora, Ya está. mi esker. Eskerrik asko Onena. zuei. Super Qué maja. gustora. Superguai. Oso Ai, gustora. ama. Oso ondo, Bai? egogazu? Ni ere super gustora. Ja. Es que piztizak, es que... Es que, ai, oparia daukagu. Oparia. ¡Qué sorpresa! Ez dut espero, Es que así naiz esaten ze polita eta esan diete, Ah, Ba, igual Ai, qué azter guai. zozeukiko zu. claro. Me encanta. Bai. Qué guai. Qué guai, Bueno, me encanta. Ba, Loreita, eskerrik asko Eskerrik asko zuei, etortearren, maiteak. plazerrutze izen da, zure moguko pertsona bat hemen eukitxi, Ta zuek. eta aitzitxu, entzule izango txau urrengo astera arte. ezta? Eskerrik asko, maite zaituztegu. Bueno, sin más. Eta agur. Agur. Repente, señoros, bihurtu gea.